Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Urretalur saionetara gaurkoan saio berezia eginen dugu Ola Sagardotegira etorri gara eta badakizue urtarrilean beti ere hirugarren igandean txotx irekira egiten dutela eta egun ola ez barrura sartuko gara eta ikusiko dugu haze besta montatzen dena gaurkoan. Esan bezala, hola Sagardotegira etorri gara, Irungo Meaka auzoan kokatzen da eta urtero Xaloa Telebista txotx irekieran bertaratzen da eta gurekin Iñaki Bengoetxea dugu bertako nagusia eta bueno, Iñaki gaur ere iritsi da azkenean txotx denboraldia, txotx irekieran jendu zuen eta hor, nervio puntu pixu batekin ez? Bai, hori Axalea atetzen da eta estu ezuna pixat ematen du. Nik uste behar dela baita ere nervio puntu hori bixi biltzeko eta gauza be puntuan azken ikutuko emateko. Bai. Eta bueno, gaurkoan beti ere txotx irekira egiten delikan, baten bat izaten da hori izaten duena txotxa irekitzeko eta ezagit gaurkoan zein eskaini behar duzu momentu hori. Bueno, hemen gure pelota txapelketa honetan oso lotua dugun motil bat, o gizon bat, eta berare pelota munduan ibilia. Bai eskopilotan, bai trinketian, eta berak esango izio gero bere izena, baina irundarra da, eta nola gurekin hainbeste urtien da bilen, ba nik uste merezi dula, eta gure horrea hoizen da berak irekitzia. Bai, aurten berrikuntza batzuk egin dituzue, bat ipate sukaldean ez, badakigu Sagardotegian, Sagardoa ezinbesteko dela, baina txuleta ere, txuleta ongi egin, txuleta hon bat beharrezkoa, eta, bueno, pixko parrilla noten denari lana errezteko asmotan eta lana hobeki egiteko, aldaketa batzuk egin dituzue ez? Bai, parrilla, bueno, motorizatuak eta parrilla berak gora eta berriarian ikatza ibiltzen da, eta dago mueble batin sartua, temperatura asko gutxitzen duna, eta bueno, horrek errasten du lan egiteko forma, ez? Ikatza dago mueblean barruan, kajoian, eta berotasuna ez zaitu aletortzen. Orduan pixkat hobeto egotontzea, atentzio gehiokin, ez duzain beste sufritzen, eta nik uste hori nahi nuen lortu, eta uste lortuko dugula, gaur probatuko dugu. Eta Sagardoa, zer nolako Sagardoa izanen dugu aurtengoan? Mexio die, usaila ez da aromaz nahiko onak, oandik berda xamarrak igual, hola berda xamarra zen, mika xamarra batzuek, baina, bueno, torriko die, eta urtero ezin da berdinatera, eta lehen urtien nola zagarrasko genuen, kantidadea baino, kalidadea, bueno, kalidadea ez dakit zer izan, alkola, grado alkoholikoa gutxixio, grado bat edo grado terdi inkluso, sumatuko da eta boster ditik pasako din zahardu gutxi izango dira urten. Eta, bueno, eateko horrexagoak, gutxi emozkortuko da eta disfrute luzegu izango da. Eta jendeak lasaian dezala ez, badela Sagardo azkarki ez? Bai, badago, urten badago Sagardo azkarki, nahi den aina. Gaur urtarriaren 19a, txotx irekiera eta hola Sagardotegian, noiz arte luzatzen duzu txotx denboraldia? Maiatzan azken arte, azkeneko larun batean nahi genuken aurten ere kantoa fariakin, bankako horiekin bukatu eta bertsolari batzukin. Eta maiatzan azken arte astelena ezik egunero gauetan irekiak eta larun batatik handeak iguarditak hau. Eta bueno, izango daukera, nahi duenak ean. Eta gogotxu ez, demoraldiari betire gogotxu hasten da demoraldia eta ilusioz beterik, azkenean orain da momentua Sagardoa eta Janaz disfrutatzeko, baina atzetik lan handia bada ez, Sagasteak zaindu behar dire, ekologikoan ere hor sartzen ari zarete, eta bueno, etorkizunari begira lan asko izate egiten. Bai, pixka bat nahi dugu ekologiko bide hori jarraitu eta lana egiten Sagastian eta kanpoan egin behar da lana. Gero materiala ona hemen izateko kanpotik lana egin behar da. Eta hor izkutuan pasatzen dira ordu asko, baina bueno. Segin, berda? Utziko zaitugu pixo baiala sai, istanten dan hasiko da, baduzu lana ere egiteko, eta bueno, pixo bat sukalde aldera hurbilduko gara, eta ber segiro dagoen bertan. Eskerrik asko Iñaki, zorte honde moraldian. Oso ondo, eskerrik asko zure, agusti hori. Gaurko menduarekin gaude, bera Miguel Altzaga dugu, Irungo Ventas auzokoa, eta bueno, Miguel, zuretzak gaur ere egun beresia, jendeari gogoratuko du pixu bat zure ibilbidea, ez beti ere pilota munduari lotua, bai eskuzko pilotan ez,
erremontean, trinketean, eta azkenean, bueno, zure bizi hori izan du da, ez? Oia, bai, gaztetatik pelotan hasi ginen, eta, bueno, txapelketa batzuk irabazire bai, 17 urte arte, atzaparrak izorratu zizkidan 17, 18 urte horiekin, eta utzi berri izan duen pelota 106 gramokoekin, bai, ezin nuen. Eta gero zailatu nintzen erremontian era bai, jolasteko probak egin nituen, baina lanak intezin izan duen, eta gero 22 urtekin hasi nintzen trinketean, eta, bueno, bi mundial jolaztu genitun, 82an, bat, Mexikon, eta aurrengoa 86an, Bitoian, zilarrezko domina eta genituen, eta hor bukatu zen ere pelotako historia. Baina, bueno, ez da gutxi, bilbide pollita eta garrantzitsua, eta gaur, Ola Sagardotegian, ba, txotx irekiera zuri eman dizute horrea irekitzeko, eta ez dakit zer suposatzen du zuretzat. Hombre, niretzako horrea handia da, hau izatea. Orain dela 21 urten izan duzan ere bai nire aita izan duzen lehenengo txotx egin zuena, eta horrea handia da 21 urte ondoren nire tokatzea berriro, eta oso gustora. Bai. Iñaki Bengoetxea, bueno, beti ere Ola Sagardotegian, ba, bueno, beti ere esku ona du, jendearekin tratu egokia, danak mai, asko maite duten persona, eta bueno, bai Sagastietan da, bai Sagardogintzan, ba, zer esan handia ematen ari dena, eta lan asko egiten duna, ez bakarreko laren alde, baizik eta, bueno, gure altxorronen alde, ez? Bai. Bistan da, kirolen aldetikan eta Sagardoan asuntuan, eta oso lan handi egiten du eta hemen herrian zako eta zeugarri lana pekaina egiten du bai. Ba, bueno, ba, zorionak zuri, omen du izategatik eta disfrutatu momentua, mila esker. Bai, eskerrik asko zuri. Ba, Sagardotegietan garrantzitsua izaten da ere barneko lana, sukaldeko lana, eta gurekin Eider Bengoetxea dago, badakizue Iñaki Bengoetxea eta Josepik, ba, hiru alaba dituztela, eta animo zuena edo solasteko prest dagoena Eider, eta alaxe da Eider, zuek txiki-txikitatik, ba, Sagardotegi mundua ongi ezagutzen duzue, eta bueno, beti ere aitari eskuba botatzen gustora, ez? Bai, bueno, azkenean 20 urte dira hasi ginela hontan, eta beti txikitatikan, eta bueno, gu beti atzeko lanean gehiago, ez? Sukaldean ibili gera, sukaldeko janaria eta horre ateatzen, eta gero zerbitzatzen ere, ba, gu antolatzen dugu, gure esku dago, antolakuntza hori. Bai, azkenean, bueno, 20 urteko lana edo esperientziak ere laguntzen du, ez? Ez da, lehenbiziko urte horietan bezala beti tensio hori nerbio jo badire, baina esperientziak ere laguntzen du, ez? Bai, azkenean hori da, horremeste denbora nahu eginda, pues ja, gutxi gora bera badak egu zer egin bardugun bakoitzak, baina bueno, urduritasun puntu hori ere urtero izaten da, beti nahi izaten dugu den ondo ateatzea, eta bueno, ba, azkenean, baina bueno, eti ondo ateatzen da, ze urtea da mazkigu gauza berdina egiten, eta esku hartua dakagu. Da, Sagardotegi bat izatea, bueno, ezagitez, beti ere postasuna ematen du, ez? Negozio asko badire, baina Sagardotegi izatea, ba, bueno, zuk esan duzu, badu bere lana, ordutegiak, baina gure Euskal Herriko, bueno, altxorra da Sagardotegia, Sagastiak, Sagarrak, eta horrekin jarritzea hori bat, ez? Bai, azkenian, ba, kulturalki ere, ba, badu bere pisua, ez? Sagardotegiak hemen Euskal Herrian gure artean, batez Gipuzkoan, eta bai, bueno, ba, erabaki dugu aurrea jarraitzia, pixka bat, oraindikan pixka itzalpean mantenduko gere, baina bueno, pixkan, ba, ardurak hartzen gure gain. Hiru alaba zarete, ama ere oso langilea, beti ere sukaldean hemen, parrilan ere baztanderra ere hor duzue beti ere, eta bueno, dan artean talde pollita egiten duzu eta hori da garrantzitsuna, ez? Bai, saiatzen gara behintzat, ez? Ba, bueno, jendia gure artean ondora matia, eta, ba, bueno, giro ona egotia, eta horrek ere errezten du asko lana, ez? Beti ere. Osongi istanten dena hasiko da, utziko zaituztegu lanean lasai eta eskerrik asko zuen hitzagatik. Zuei etortzagatik. Sagardotegietan badakizue, Sagardoa topatzen den bezala, bersoak nonahi topatzen dire, horretarako ba, bersolari onak izaten dire, beste batzuk sasi bersolariak, baina danak ongi etorriak eta kupeltartean hori maiz aditzen da ikusten duguna. Gaurkoan bi bersolari potolo ditugu, bersolari ezagunak, onak, Aitor Mendoluze eta Angelmari Peñagarikano, ia, ba, bueno, beraiek txekoa bezala dire Ola Sagardotegian, eta horten ere, ba, txotxirekiran, ba, zuek hemen ez. Bai, ba, beste urte da gehiago, aukera ematen digu Iñaki etortzeko, parte hartzeko festa ederra honetan, eta, bueno, pozik, gustu etortzen gara.
Angel Mari, zu veterano, veterano, asiera, asiera tik, ia jamen, ez? Ba, bai, baina azteko zu bakarri zen, nahi potolo daitu diana, eh? Potolo maitasunak ima. Nik uste da potolo alazatea. Bueno, bromak aparte, bai, hau irek izala goita bat urte esan dugu, ez da, ba, behin ez da git, badak git, zera, Joseliz, zera, Josea Irrete ira zutorri zirela, ase bere hartan, ba, nik izango dut gaur, ez da, ba, hemen zortzigarrena, emeretzigarrena, hor lau nema, ja, hau niz, behira, horko argazkian ez dago dile zuririk, da, oain bai, orduan, Ongi, zuentzat txotxo den moraldia, ba, tenore pollite izaten da, disfrutatzen duzu, baina gogorra ere, ez? Eta tokatzen zaizue arat eta onat desente biltzea, ez? Bai, bai, nahi sarrotia neuri asko gustatzen zait, baina, karo, ia hilontan zazpigarren adet, hortik kontu gatera, ez? Pixkat, ederra izaten da, baina, bueno, olako egunetan, ba, kontuz pixkat dut behar, eta bai, nekasroa ere egiten da, jana ere pixua da, eta, baina, bueno, gozatzen dugu. Bai, elkarrizketa motxa nahi bali mezu galdetu, ze sarrotan ez den izan. Da, motxu izango da, bestela demun asko behar du esateko zenbat leguten izan den. Da, bueno, beti ere, bueno, esan duten hasean, ez? Bersok, sahardotegian, ba, bat datoz, ez? Azkenean, ba, bueno, zue bezala, ba, hortara hitzen zatenak serio, ba, ibiltzen zarete, baina berso asko atatzen dire kupeltartetik, ez? Bai, azken finean humoreko lekoa dira, festa erre sortzen den lekoa dira, eta festa den lekoan eta humore den lekoan bersoa berez etorri ere egiten da, ez da? Orduan, bai, leku egokia dira, bai. Bai, ni hasera baten ere artean ofizialki debutatu gabe nengoelarik, ba, bersu gehien kantatu ditudan legutako bat izango da, ba, sagarrotegia, eta orduan, bola artean behiak zeuden sagarrotegian upelen ondoan, da artean ez dakit ezagutu nuen ere inor euskaraz etzekienik, gara egiten, gazo zenbat aldatu diren ez da, baina ez beti izan da humore lekoa, festalekoa, eta guri ere atsegin egiten zaigu, bai. Eta, hola, sagardoti berezi ere, ez? Beko kupelara joaten bagara ere, ez egit, sagardotirik baote den olako burdinola batean, olako kupela zerua ikusten duzula, lurra bertan duzula, ez? Berezi, ez? Bai, hau berezi, noski, dana ikusten duzu, hau ez da, hola, naiz da asko egiten duen, soil-soilik pabelloi itxusi bat, dana inoxidablea, dana duen beste montez, haune badau bere xarma, zurgina da bera, oso mimu handiz egindako eta oso txukun goxo, leku goxo bat da, hola sagarrotegia. Ba, bueno, ba, zueri ere eskarrak eman, ba, guri bazkaria eta, bueno, kupeltartea girotzeagatik, eta badakigu azkenean lana dela, baina lanaz disfrutatzen duzu ere, afizio handia baduzu bai sagardotegira eta bai bersoetako, eta jarai dezazutela osasuntxu, eta bueno, denok azkenean poliki-poliki potolo inen gara, eta seinale ona, jaten du bitartero osasuna izanen duguta, eskerrik asko bilei. Mila eskaz bai. Bai, eskerrik asko zuei. Ba, bentxe, jarraitzen dugu hola sagardotegiaren barruan, eta ikusten duzue, nire ondoan kuadrilla eder bat, hola sagardotegian aritzen diren trikitilari eta pandero joleak dira, eta azkena beraia, ba, bueno, gaztea dire, eta urte kuadrilla bat ere hemen holan trikitixa eta pandero jatzen, ez ala da, ez? Bai, altxe da, bai, azkenen urte multxua. Napartarra nire alboan du, etxalartarra eta gainontzekoak gipuzkoarrak, ez, irungoak edo... Irundarra? Bai, gainontzeko baitare? Bai, ba. Bueno, pixko bat, jendia jakiteko azkenean musika sagardotegietan gauza hundirik ez da behar izate, baina musika pixko bat jarri ezkero, ba, giro bikaina jartzen duzu, ez? Bai, bai, bai. Hoi da, azkenean ba, beti sagardotegietan da pixka trikitixakin da, beti giruare sortzen, bueno, launtzeu, eta horrekin ba, beti jendiare animatu itea, eta bueno, ba, horrekin, hoi da, jendia disfrutatu ditu, azkenean. Bai, bai. Ezagin, normalen zenbatxo trikitelari izarete taldean, hola? Bueno, biltzaia bikoteka, eta hori, pues, otxaietan ite dugu ostialetan, da bestetan, biztegia betetan, ostiala eta larun batak, eta txanak atzen jutegia, bikoteak. Bai. Eta beti ere, bueno, ikusten duzu ezue pixka bat, denboraldian zehar, nol aldatzen den giroa, ez? Behar bat igual, sasoi hasieran, ba, gauza motelago dago, baina igual ez dakit, martxo aldera edo horria pixko lertzen da den, ez? Jende guztia sagardotegira deseutxu dago etortzeko, eta hori ikusten duzu, ez? Bai, hori ikusten da, jendia gogukin dela, baina hasiera, Bueno, azukarrantzen bezala, bai. Deo, gero bukarare igual moteltxio, baina hor erdiko hilabete horiek dena beti-beti egoten da, bai. Eta ezakite kantu aldetikan, edo zein kantu izaten da ongi etorria, edo izaten da baten bat beti arrakasta izaten duna? Ba, askok izaten di arrakasta duketena, bai, bai. Baina, bueno, bere txikiola igual kantaketa ezaguna diena betikoak. Hoik izate dute arrakasta gehien, eta bestela gero baita ere, ba, dantzatzeko eta jotzen dugun musikuak, edo fandango eta harinarinak, eta loko gauzak. Betiko, atipikoak.
Zuek ere gustora hartzen duzu denboraldi berria edo pixu bat sasoia iristen delikan gustora, ez? Bai, hasiera metiko guekin, gio berriz nekatuta egoten gea eta igual ja bukatzeko desiatzen bait ere. Bai, ba. Eta orain ja sagardo gura bezala daten da, ez? Hasieran bukaileren ere. Aixa. Bai, bai, bai. Bai, hasi. Bai, ba, oso ongi, ba, usten zaituztegu ja lanerako prest, disfrutatu denboraldiaz eta eskarrak eman zueri, ba, girotzeagatik urtero la sagardotegia. Eskerrik asko. Gaio. Arratsaldeon eta ongi etorriak Ola Sagardotegira. Gaur, 22. txotx eguna ospatzera goaz. Aurtengo konbidatua Miguel Alzaga dugu. Bere hau batez ere pelotaria, urte askotan, gazte-gaztetan hasita. Piskat bere historiala esango dugu. 17 urterako, 20 txapelketa baino gehiago irabaziak, hemen bertakoa, gran eta bat, eta bat. 18 urterekin, eskuko minez, esku pelota utzi, eta remontean urte terdian aritua. 22 urterekin, berriz trinketean. 18 urterekin Espainiko txapeldun. 22 urterekin Espainiko txapeldun. 82 mundialdean Belgikon bigarren izilarrezko dominak. 86 Gasteizen bigarren berriz izilarrezko dominak. Orain, afizioz golfean aritzen da. Baina batez ere, eza hemen ezaguna dugu, abuztuan eskuzko umekin pelotan txapelketan antolatzaile eta laguntzaile jarraitzen duelako. Baita ere, esan behar dut, orain dela 21 urte, bere aita izan duzela hemen txotxa ereki zuena. Orduan, eta orain Arantxa eta Eneko hasi lanean. Basoa hartu eta jarri kupeletik han sagardo ateratzen. Hau dugu aurtengo olako sagardo berria. Ondoren, Iñakik, horrek garri bat, eskaini gari hau. Bueno, urte asko. Eta, beti bezala, hemen ditugu bertsolariak, peina eta bendiluze,
nahi duzuten nirean hasi berso da. Kaixo egun onongi etorri, zuek ola zale finak, zorionitzak zuretzat Miguel, Iñakirentzat berdinak, haundiak dira pelotagatik, egindako aleginak, ta ilusioa behar du sari, ilusiotik eginak. Zuretzat nik badut hemen zenbait esplikazio xen, batek larrua bestek azala, dira bi genero klase, talkarren antza ere badute, ez alda egia hause, pelota ere biribila da, sagarra dan bezalaxe. Sagardoak ta pelotak beste antza bat ere izaki, nik aholku bat eman nahi diot edan behar duen bati. Trago pila bat izaten dira, ta beti hoien aitzaki. Jokuak denek ematen dute, baino azkenak erabaki. Joan den urtean ona omen zen, hobea omen da aurten, ta txotxa ere irakidezu, besteek goza dezaten. Baina gubiok zerrari gera, betiko gauzak esaten, sagardoa hain ona badago, hasi gaitezen edaten. Thank you.
Ba, besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arteagatik agurtzen gara eta zuek ere disfrutatu txotx demoraldiaz.